Namaste. Nire barreneko argiak zure barreneko argia agurtzen du. Naiara Mandalunit deitzen naiz eta gaurko yoga saio hau eskaini nahi dizuet. Nirekin praktikatu nahi duzue? Bueno, ziurrenik yoga praktikatu nahi baduzue, zer entzun duzuelako izango da. Yogan gauza ezberdinak egiten ditugu. Asanak edo posizio fisikoak, pranayama edo arnasketa, eta meditazio eta erlajazioa. Meditazioarekin hasteko atentzioa edo arreta landu beharko genuke, eta erlajaziorako lurra erabiltzen dugu gorputza berton utziz. Gaur zuekin batez ere asanak eta pranayama landuko ditut. Yogiek gehien lantzen ditugun asanak naturarekin zerikusia daukate, eta goizean ohetik altzatuz gero, bezain laster parkatu, berton eguzkiaren agurra egiten dugu. Beraz, zuekin gaur eguzkiaren agurra elkarbanatu nahi dut. Esterillaren aurrekaldean jartzen gara, apurka joango gara eta horreri abiadura emango diegu. Namaste egiten dugu eta gure gainean ere eguzki handia sentitzen dugu bere izpiak guregan isladatzen. Arnasa hartu eta bota prestatzeko, eta bagoaz, hartu arnasa sakon, eta beherantza gatoz. Apurka agian hasieran belaunak tolestu ditzakegu, eta hortik bagoaz belaunak luzatzen, agian ipurditik tira eginez, batu arte. Ezkerreko hanka luze ekartzen dugu atzera, eta hemen eguzkia agurtu. Arnasa sakon, mantendu barrenean eta surflariak bezala, tabla. Eta honen ondoren, saiatu ekarten belaunak. Oinak atzetik, bagoaz narraz, bekokia, okotza, bularra ekarri artean, kobra. Agian hasieran kobra txiki bat egin dezakezu. Eta hortik bultza eginez, atzera gatoz, txakurra goizetan luzatu egiten denean, bera bezala, txakurra buruz bera. Ezkerreko hanka luzatu egiten dugu zerura eta ostikada leuna emanez aurrekaldera ekarri. Eta berriro eguzkia agurtu. Liburu bat iziko bagendun bezala, batu berriro. Agian bekokia belauneta aruntz ekarriz, bularra belauneta aruntz, eta hemendik luze arnasa hartuz, zerura eguzkia ikutzera eta bularrera. Mendia. Zer moduz lehenengo aldi honetan? Arinago egingo dugu? Bagoaz. Arnasa hartu eta bota gorputza prestatzeko. Hartuz, gora eta atzera. Bera, lurra ikutu artean saiatu egiten gara, bestela belaunak tolestu. Orain eskuma dator luze atzera eta eguzkia ikutu. Tabla, arnasa barrenean mantenduz, atzera, eskerra eta orain belaunak. Oinak eta ipurdia atzeruntz, narraz gatoz, bekoki, sudur, ukotza, bularra, kobra. Txakurra buruz bera. Eskumako hanka luze, ostikada emanez eta eguzkia agurtu. Leburu eiziko bagendun bezala, gora eta atzera, eguzkia ikutuz eta bularrera. Mendia. Eta berriro arnasean jartzen dugu arreta. Arnasa nola zure sudur ziloetatik sartu eta atera egiten den nabarituz. Ziurrenik, harin sartu eta harin ateratzen da momentu honetan. Bagoaz berriz ere, samaztiti hor, luzatzen gorputza oinak lurraren kontra, arnasa hartu eta bota gorputza prestatzeko eta badatoz aldaketak. Gora eta atzera hartu. Beruntz gatoz luze. Ezkerra atzera. Eguzkia agurtu. Tabla. Eta aldaketa hemen dator, belaunak, oinak eta bularra jarriz. Hemendik kobra.
txakurra buruz bera. Hankaluze zerura ostika da leuna eta eguzkia agurtu. Liburua izi eta gora gatoz. Bularrera, mendia. Mendira gatozen bakoitzean, mendigailurrean egongo bagina bezala sentituko gara. Eta gailur horretan, arnasa nola gure barrenean sartu eta nola gure barrenetik atera egiten den nabaritu egingo dugu. Begirale bat izango bagina bezala. Eta bagoaz, aurreruntz, arnasa apurka-apurka lasaitzen doan einean, azkena eskumarekin goaz orain. Gora eta atzera. Aurrera luze. Eskuma luze. Eta eguzkia agurtu. Hartu arnasa eta tabla. Eta tablatik belaunak, oinak, bularra eta ireki kobra. Atzera, txakurra buruz bera. Eskuma luze atzetik ostika da aurrera eta eguzkia agurtu. Izi liburua. Eta gora gatoz. Eskuak batuta, bularrera datorrelarik, mendia. Eta berriro ere begirale baten bezala, arnasketa gorantza bultza egin gabe eta berantza bultza egin gabe, aditu, arreta bertan jartzen dut. Mendiaren forma niregan ere sentitzen dut, hiruki bat izango banintza bezala, eta sudurziloak erabiliz, eskerretik hasita, mendian gora etorriko naiz, eta eskumatik bota egingo dut airea. Eskumatik mendian gora etorriko naiz, eta eskerretik mendian beran bani joa bezala, bota egingo dut airea. Eta horrela, joango gara. Honi nadi sodana pranayama deitzen diogu. Surflariak bezala jarriko dugu keinua eskuetan, mudra deitzen diogu. Sudurzilo bietatik arnasa hartuz, eskertia bazara eskerra erabili. Venga, sudurzilo bietatik arnasa hartuko dugu. Eskuma tapatu potoloarekin eta bota eskerretik. Eskerretik mendian gora. Tapatu eta bota eskumatik mendian bera. Hartu eskumatik mendian gora. Tapatu eta eskerretik mendian bera. Hartu mendian gora. Tapatu mendian bera. Azkena eskumatik gora. Eta eskerretik bera bukatzeko. Eta mendian jarraitzen dut. Mendian badaude hainbeste zuhaitz, gorputza prestatzen dut, eskuak bularrean ekartzen ditu dalarik, arnasa hartuz eskumako belauna igo. Eta zabaldu, horraldaka. Albaduzu eskerra utzi dagoen lekuan eta erabili eskua, eskumako oina, izterretara ekarteko. Posible ez bada oreka hau mantentzea, behan ere jarri dezakezu. Ez dago arazorik. Garrantzitsuena, briksasana edo zuhaitza egiterakoan da, aldaka guzti zabalik eukitea. Eta gora gatoz. Eta ahoa irrifarre egiten, lasaitu, hainka egin beharrean. Hartu arnasa, eta zuhaitzen inguruan ibilten diren txorien artean, hau ez dago, baina bagoaz txoriak ikustera, adibidez flamenkoa. Tolestu eskerreko hanka behar baduzu,
Eta saiatu zaitez bera etorten. Tolestu berriro, soltatzen joan, eta sosoa eta belea, eskuak zabalik ditugularik, lurrean jarrita, ukondoak tolestuta dauzkagularik, bai bezapetara edo bai ukondetara etorri alzara, indarra emon gorputzari, eta gora gatoz. Ze moduz, berriro saiatuko gara, eskuak zabalik, lurrean indarrarekin jarrita, ukondoak tolestuta, belaunak bezapeetara edo ukondoetara etorriko da, bertan jartzen dira. Gorputzari indarra emon eta bildurra galduta, gora gatoz. Bai, badeko guz bestelako txoriak, usoa, adibidez. Eskerra aurrean uzten dugularik, orpoa apur bat gorputzetik aldenduz, zabaldu gorputza, bularra irekita. Usoa, kapotanasana deitzen diogu. Hartu arnasa, hemen atzera etorri zintezke, edo goian ere bai. Lusatu. Eskuak lurrean jarrita, benga, tablaren bitartez egingo dugu aldaketa. Eta berriro beti usoak bularra irekia dauka. Edo hemen geratu gintezke, hemen baita ere, eta azkeneko aldaketa, hau ere izan daiteke. Soltatuz. Badekogu uso erregina, eskerra jarriko dut berriro, eta oraingo honetan ipurdia eseri egiten dut. Eskerreko orpoa gerturatu egiten dut, eta begira, eskumako hanka nire gana ekarri. Alba dut, prestatu egiten dut eskuekin. Garrantzitsuena da ukondo barrenean sartzea. Eta hemen, luzatu besoa, eskerra atzetik dator, eta hor, uso erregina. Bularra beti irekita, honek ez du balio. Nahiago dut hau egitea baino. Eta hor luzatu. Soltatzen dugu, eta begira erakutsiko dizut. Beste bat, zutik ere egiten duguna, hankak bikiaren atzekaldean batuta, luzatu besoak, eta hor, arranoa. Zabaldu eta aldatu, eskerra dator, eskumako bikiaren atzean, eta orain eskumako besoa aurrean. Horrela, naturako hainbeste elementu. Guk esaten dugu, eskerrak ematen dizkiogu naturari, guregan daukan influentzia horri, eta hor badaukagu mantra bat edo abesti bat, esaten duguna, ong namo, gurudev namo. Eskerrak ematen dizkiot bai naturari, eta baita ere nire buruari naturaren lanketa horren inguruan. Ong, namo, gurudev, namo. Ong, namo, gurudev, namo. Abesteko prest? Garrantzitsuena ez da ondo edo txarto abestea. Garrantzitsuena da bertan egotea eta arreta abestian jartzea. Bagoaz? Hartu arnasa sakon eta bota. Saiatu zaitez beti sudurretik egiten. Om namo gurudev namo. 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 Om namo gurudev
Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Orain baldin badakizu, eta ez badakizu ere ez da ezer gertatzen, saiatu zaitez begiak itxita dituzularik egiten. Bagoaz azkeneko bider. Om Namo Gurudev Namo. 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 Eta agur esateko guk bakean joan esaten dugu. Beraz, Om Santi, bakean joan, bakean ibili. Eskerrik asko.